Egunon familia eta udaleku zaleok. Azkeneko egunetan egon gara bideoklipak grabatzen eta sarean egongo dira ikusgai bideoklip horiek. Gero azkeneko egunetan atzo bertan mozorrotu egin ginen eta jolas batzuk egin genituen mozorro horiekin. Gauean diskoteka egon zen, musika jarri genuen eta azkenean pixka bat luzatu iztegun, baina oso ondo pasatzuten. Eta... Hona hemen irudiak. Hona hemen irudiak. Bero, bero. Sortzen aldu itxaz gora, zure ipurdia bai altxatzen du. Suarekin bustitzea zaila dela, baina nireak zure suarekin isuri du. Zurekin, une bakoitzeko sentitzen naiz bero, bero. Zurekin, une bakoitzeko beti nago bero, bero. Elkarlaztantzen ari dira, mugimendu izerdia arnazotza, plazer gorenaren urjauziran. Zurekin, une bakoitzeko sentitzen naiz bero, bero. Zurekin, une bakoitzeko beti nago bero, bero. Honekin guztiarekin ja udalekoak amaitu dira eta, hurrengora arte, eta izan gaizto.